Orain arte ikusi zaitu telebistan, eta zinean, gauza asko egin ditu, eta goltza gainean, eta estena tokietan. Ba, orain zuzentzen ere, bai. Ja, hartu diozu grazia edo, ze... Grazia eta gusto hartu diot. Igual gehiegi. Ze pasatzen da, hor. Abe! Vamos, txo, bai. Ike! Pazientzia pixka bat, Ike! Nola hartza. Igual orain, nola antzerkiko zuzenari ere bazaren, hasiko zara, ba, etxean ere. Etxean ja zuzentzen nun, baina Alenik ere. Guai, behaitek egoia guztua. Hain guztua da, ere, ja nekauta jatzen nahiz. Umekin esatean bezala, bueno, ibili da hila etxetik kanpo geho ja nekauta etorriko etxea. Ba, igual. Utzi jozu etxe berri pixka zuzentzen, da, hola ja etxera etorriko dira zuzenduta. Guai, mendak izu zein bardor. Hor barruko hori dana zuzendu. Aizu, kanpora sartzen ari zarete azken boladan. Xabin eta Intzarekin. Azte antzez lana. Intza. Bai. Aintzare. Xabin eta Intzarekin. Ah, vale. Aintzare, ulertu dugu bilok. Es que la rubia no son tontas. La rubia no son tontas. Eta ulertu dugu Aintzane. Ba, nik esan dut, a ber, hemen igual nastu zaituzte, Xabin Fernandezen izenak bukaeran darama, isaz eta idazan delako Xabinek bere izena, orduan esan dut, Xabin eta Intzanekin, Xabin eta Intzanekin. Pues no somos tontos, ¿no? Xabin, musu bat, Intza zuri beste bat. Claro. Total. Garmentia, zuzara, zuzendaria. Bai. Ondo? Oso ondo. Bai, gozatu dut. Bai, jolas bat bezala izan da azkenen, eta, bueno, bildurri gabe. Baina nolako zuzendaria zarako gorra edo? Ez, que ba. Hori behar galdu, Hoi da, hoi esaman izun, igual Intza eta Xabine galdetu beharko zenieke, baina nik uste, bueno, eta jakinda gainea lehenengo aldi ezala, maja jo naiz. Bale. Ja, Aintza gustatzen zaio. Esan do Iker Galartzak, osea... Esto, maja jo naiz, Ikerrito... Hemen txafalduko dut? Hemen. Bueno, baina hori da goxo agintzea hori da, esan beharrean. Iker, guazen hemen afaltzera ez, Ikerrito... Bai, eta Ikerrito, osea, grabatzen hasi da, horko foko iesa, lao, ker xamarra, eta beste da nahi agintzen ez du, abilezea. Ja, bueno... Bueno, kanpora sartzen antzezelana ipatu dugu, Xabin eta Intzarekin. Oso ondo, bai. Antzezelanaren abia puntua ere, ez da makala. Ez, konta guzu pixkat, ikusi ez du nantzako, mesez, jo nik usteak gero esango nundazkaztuen da nahi. Bai, mobile hemen dauke. Konta guzu pixkat. Abia puntu da, bueno, Xabinek beak bere historia kontatu nahi izan zon, zero positiboa zala esan zien egunetik aurrera gertatutakoa, edo beak bizitakoa. Nei Xabi Agirrek deitu zian txalo produziotik, esan ez testu hori zeukala esku artean, eta pentsatu zutela nik zuzentzea. Wow. Eta esan, bueno, bialdu testu, testu irakurri nun asko gustatu zitzaidan, eta esan zidan, hau, komedia nahi dugu izan dadila. Orduan, bueno, beti izan dute umorea egin behar dela danakin, eta hau izan zen, bueno, hori proban jartzeko, edo erronka hori egi bihurtzeko adibiderik garbina. Reto potentea, Bai. Eta gustora hartuko zenun. Oso gustora, bai, gaina oso erresa izan da. Sarako zarreukidet zuzenari laguntzaile eta ekipo oso polita osatu dugu, Xabinekin da Intzarekin batea. Eta, bueno, ikasteara izan da, azkenen, nik kontuatu nintzen, enekela ideaik gauza askoren inguruan. Osa, niretzako adibidez, igual, zero positibo izatea edo iesa eukitzea, antzeko zerbait bazian, ez dakit iguala, baina antzeko zerbait bazian, eta da jende asko daukeun ez jakintasun hori, ez? Eta lagundu ditu hortan baita ere.